Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Zederna Garalurreko Ibon Mimentza izango dugu gure platoan. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1876ko urriaren 29an, Institución Libre de Enseñanza sortu zen Espainian. Gainera, urriaren 29an ere, baina 1922an eta Italian, Victor Manuel Hirugarrenak agintea Benito Mussoliniren esku jarri zuen. Eta azkenik, gaurko egunez ere, baina 1933an, Jose Antonio Primo de Riverak Falange Espainola sortu zuen. Asteburuko agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, 7:30 Euriz Zitalari esker liburuaren aurkezpena eskainiko dute Itxaro Borda eta Ane Garziak Karrikirin. Liburu aurkezpena eta Amaia Ezpeldoi detektibeari buruzko solasaldia izanen da. Gainera, gaur ere eta ordu berean, 7:30, Iruñerria dantzabiraren barne Euskal Dantza Herrikoiak dantzatzeko aukera izanen da Burlatako Udal plazan. Bihar, bestalde, arratsaldeko 6etan, aurrentzako etxean goxo antzerkia izanen da Juslarrotxako zibiboxean. Igandera pasaz, goizeko 12an, Iruñerria dantzabiraren beste saio bat izanen da Sarrigurengo Udal plazan. Eta horretaz gain, igande arratsaldean, 7:30, Harri-Horri antzerkia eskainiko dute Atarrabiako kulturetxean. Astelehenean, azaroaren 1ean, dantzabira Atarrabiako Udal plazan izanen da goizeko 12:30, Euskal dantzetaz gozatu nahi duen edonorentzat. Eta asteartean, goizeko 12an Karrikirin, Roland Garcesek disko aurkezpena egingo du. Azkenik, agendarekin amaitzeko, azaroaren 11 arte, Errigoraren kanpaina abian izango da. Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz osatutako 3 saski eskainiko dira, eta horien balioaren 25% zonaldeko euskalgintzari bideratuko zaio. Pasa gaitezen orain, gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Genoako egoitza berritzeko lanak beltzean ordaintzeagatik, Barcenas eta PP zigortu egin dituztela dio titularrak. Argazkiaren bidez, jokoak COVID-ari eusten diola nabarmentzen du. Horretaz gain, Konstituzio Auzitegiak Bateragune auziaren epaiketaren errepikapena geldiarazi egin duela jakinarazten du. Baita UPN erabaki estrategikoetatik kanpo geratu dela ere. Bestalde, Nafarroan 1.600 langabe gehiago daudela jasotzen du azalak, eta langabezia tasa 10,7% igo dela. Gainera, elektrizitateak eta garraioak prezioak 30 urteetako errekor mailan jarri dituztela azpimarratzen du. Gaia aldatuz, DBH-ko ikasleen 26%, helburu politikoko indarkeria justifikatuko lukeela aipatzen du gaurko Notiziasek. Futbol arloan, Madrilen, Viniciusi penalti bat eskatuta, berdinketa zikintzen dutela deritzo egunkari honek. Eta bukatzeko, 2022ko apirilean, Iruñeak musika independentearen sariak ospatuko dituela iragartzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Nafarroako 2 nerabetik batek jada etaren terrorismoa zer izan zen ez dakiela dio titularrak. Argazkian, Brexitak gintonikari eragiten diola nabarmentzen du. Horretaz gain, argiaren igoerak Nafarroako enpresetan aldi baterako ixtea suposatzen duela jakinarazten du. Gainera, Barcenas eta PP egoitza B kutxarekin berritzeagatik kondenatu dituztela ere azpimarratzen du azalonek. Bestalde, prezioek 30 urteko mailarik altuenean susperraldia arriskuan jartzen dutela aipatzen du. Eta amaitzeko, Errioxan 9 urteko mutiko baten hilketagatik atxilotu bat izan dela jasotzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, CNIk ez du nahi agenteek 13/13ko epaiketan deklaratzerik. Bestalde, bozketa irregular batek berriro politikarien herri kontuen Euskal Epaitegirako zuzeneko urratsa irekitzen duela jakinarazten du komunikabide honek gaurko azalean. Gainera, Konstituzio Auzitegiak Bateragune auzia eten duela ere aipatzen du, bidezkoa den ala ez erabaki arte. Argazkiaren bidez aldiz, pandemiak iaz migrazio fluxua eten zuela azpimarratzen du, hamarkadatan ikusi ez bezala.
Horretaz gain, Mala Rodriguezi eskaintzen dio tarte bat gaurko garak. Eta azkenik, Bigon garaipena lortu ondoren, Realak lidergoa indartu duela jasotzen du. Berriaren txanda da orain. Titularra, Espainiako Konstituzionalak bateragunekoen epaiketa berriz egiteko erabakia eten duela da. Argazkiaren bitartez, migranteentzat pandemiak suposatu duen esia irudikatzen du. Horretaz gain, Hego Euskal Herrian enplegua sortu den arren, langabezia tasak ez duela behera egin jakinarazten du. Bestalde, gomazko pilota batek larri zauritutako aingeru zudaireri eskaintzen dio tartea gaurko azalean. Eta amaitzeko, entrenatzaile bati, adingabe bati abusuak egitea egotzita, 6 urteko kartzela zigorra ezarri diotela jakinarazten du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusian, Nafarroan 50 positibo atzeman dituztela da. Bestalde, Berriobeitin goi-mailako eskalatzaileak egonen direla iragartzen du. Eta azkenik, Labek enplegua aurkitzeko gero eta zailtasun handiagoa dagoela salatu duela jasotzen du. Jarrai dezagun gaurko eta asteburuko eguraldien iragarpenekin. Gaur eguraldi aldaketa espero dugu. Temperatura apur bat jaitsi eta euri pixka bat egingo du. Egun osoan hodeiak nagusituko dira eta une askotan estalita ikusiko dugu zerua. Gainera, euri pixka bat egingo du, nahiz eta noizean behin eta euri txikia egin. Egunaren amaieran eta barnealdean sarriago egin dezake. Hegoaldeko haizea zakar ibiliko da, batez ere ilunabarrean eta kostaldean. Temperatura maksimoak Kantauri isurialdean 20 gradu ingurukoak izango dira, eta 17-18 gradu ingurukoak gainerako tokietan. Bihar, larunbatean, giro nahasiarekin jarraituko dugu, baina temperatura suabeekin eta aterrune luzeekin. Berriro ere, hodeiak nagusituko dira zeruan eta euri pixka bat egingo du. Batez ere, goizaldean egingo du euria, egunaren gainerako orduetan noizean behin baino ez du egingo. Hegoaldeko haizea bizi ibiliko da, egunaren erdiko orduetan mendebaldera egingo du eta indarra galduko du. Temperatura maksimoak igo egingo dira 20-23 gradu inguruko balioekin. Eta igandean, udazken giro motela izango dugu. Egunaren amaieran euriarekin, baina temperatura suabearekin. Hodeiak ugarituz joango dira eta arratsaldean zerua estalita agertuko da. Egunaren ordu askotan noizean behin euri apur bat egingo du. Egunaren amaieran aldiz euri gehiago egin dezake eta gauean iraunkorra izan daiteke. Arratsaldean hegoaldeko haizeak mendebaldera egingo du eta ahuldu egingo da. Hala ere, kostaldean oraindik bolada gogorren batekin ibil daiteke. Temperatura maksimoek oraindik 20 graduak gainditu ditzakete. Orain, Zederna Garalurretik Ibon Mimentza etorri da gure platora. Kaixo, Ibon. Kaixo, egunon. Zu moduz? Ba, enbestean, ongi. Bueno, aurten Zederna Garalurrek 30. urte horrena ospatu du, ezta? Eta nola sortu zen Zederna Garalur? Bueno, esan duzun bezala, orain dela 30 urte sortu zen, 80ko bukaeran, eta, gu izan ginen, Nafarroako landa eremuko lehenengo garapen egitura. Garai hartan ez ziren existitzen, eta ikusirik Europatik pakaren baitan diru laguntza sistema batzuk eta pixkat landa eremua dinamizatzen laguntzeko politikak eta diru laguntzak jarriko zituztela, mendialdeko udalek eta hainbat eragileek hori pentsatu duten egokia izan entzela sortzea erakunde bat, nolabait garapena behetik gora lantzeko, ez itxoiteko norbait datorrela ona proiektu batekin, baizik eta bertako baliabideekin gauzak dinamizatzen eta mugitzeko. Eta erresa izan zen sortze prozesu hori, ala pixkat agian kostatu zen? Nik uste dut nahiko arrakasta izan zuen hasieratik. Nik uste dut ikusten zen eta konplejoa izan zen, ze azken finean 100 udal baino gehiago biltzen ditu Zederna Garalurrek eta
Baina, bueno, nik uste du garai hartan ja ikusten zela, ezta? Garapena lantzeko, hau ez dela pelea bat, udal bakoitzak bere kabuz egin behar duen gauza bat, baizik eta, indarrak batzea interesgarria dela. Eta uste du garai hartan ikusi zela, gainera bildu ziren, hori ez, alderdi politiko desberdinetako erakundeak ziren, nik uste dut bizio hori gailendu zen bere garaian, ezta? Eta orduan, ze helbururekin sortu zen, eta esango zenuke, helburu horiek bete direla edo mantentzen dira oraindik? Bueno, helburua gure mendialdeko landa eremuetako garapen sozioekonomikoa bultzatzea eta indartzea. Horrek esan nahi du, enplegumena sortzen laguntzea, bizi kalitatea hobetzea, eta beti ere behetik gorako dinamikatik, lurraldearen eragile, behar eta nahietatik abiatuta, ezta? Hori izanik eta bertako errekursoak izatea palanka. Helburuak bete dira, alde batetik bai eta bestetik ez. Proiektu asko jarri dira martxan, ikuste dute bere garaian dinamizazioan eta bai izan duela garrantzia Zedernagar horrek, proiektu asko jarri dira martxan diru laguntzekin, baina egia da ere, despopulazio arazo larri bat dugula, hainbat zonaldeetan. Ez da, alde batetik bai balio izan du gauza importante asko diteko, baina, baditu oraindik ere erronka importante batzuk eta dinamika batzuk ez direla mendialdeko bakarrik, dena dakigu landa eremuak behintzat estatu mailan eta badaude zonalde asko arazo bera dutenak, eta momentu honetan horri heldu behar diogu, ezta. Orduan orain helburu berriak dituzuela esango zenuke? Helburuak, helburuak esango nuke, helburuak esango nuke berdinak direla. Aldatzen dena da kontestua eta egoera, ezta? Orduan, aldatzen dena momentu bakoitzen dira prioridadeak, lan ildo nagusiak, hori bai, baina, helburuak berez berdin ezaten jarraitzen dute, eta lan egiteko metodologia ere bai. Eta 30 urte hauetako ibilbidea nola baloratzen duzu, nolakoa izan da? Izan da, nik uste dut importante izan dela, hau da, kontuan eduki behar da, gure bazkideak dira, Nafarroako mendialdeko 100 udalerri baino gehiago, eta baditugu 20 elkarte eta enpresa baino gehiago gure bazkide, ezta? Orduan, lurraldeak ikusten du, beharrezkoa dela erakunde hau, eta 30 urtetan mantendu du konpromiso hori, ez? Alde hortatik, nik uste dut arrakastatxoa izan dela, baina, egia da, 30 urtetan askotarako denbora ematen duela, eta denetatik pasa ditugu, garai onak, garai txarrak, garai batzuk errekurso gehiagorekin, gero ere krisialdia etorri zen, eta horre askoz errekurso gutxiago ziren, eta horrek behartu gaitu egoera berrira moldatzea, eta nik uste dut balantzea positiboa dela, egon diren zailtasun guztiekin ere, azkenean nik uste dut gure bazkideek oraindik ere Zederlaren aldea postu egitu horrek erakusten duela, garai hartan hartu zen erabakia beharrezkoa zela, eta oraindik ere paper bat badugula, ezta? Eta zeintzuk aipatuko zenituzke momentu garrantzitsu edo esanguratsu bezala ibilbide honetan? Lehenengo urteak izan ziren, lehenengo hamarkada izan zen oso dinamikoa, izan zen martxan jartzea eta haztea, eta garai hartan nik uste dut gauzarik importantena izan zen Europako landa garapenerako diru laguntzak ekartzea, baina baita ere izan zen garai bat non asko dinamizatu zen lurraldea. Orduan, hor gure garapen agenteak hor egon ziren, bultzatzen eta laguntzen merkatari elkarteak sortzen, partzuergo turistikoak sortzen, enpresari elkarteak sortzen. Hor egon ziren halako egitura batzuk sortu ziren garai hartan, gaur ere jarraitzen duten mantentzen direnak, eta hori izan zen, igual lehenengo garaian, igual emantzen nire iritzez behintzat, emantzen fruiturik importanteena. Bultza bat ematea lurraldearen eta lurraldeko eragileen antolaketari eta antolakuntzari. Gero egon zen beste garai bat, gehiago priorizatu ziren proiektuak egitea, gainera nolabait
mendialde osorako proiektuak egitea, sustatu ziren teknologia berriak, batez ere formakuntza eta populazioari teknologia berriak erakustea edo behintzat egokitzen laguntzea. Gero egon zen turismo kalitatea ere landu egin duguen bat urtetan, eta nik uste dut horrek ere garrantzi izan duela. Nafarroako landa eremuko turismoa kalitatezko turismo bat da, eta nik uste dut hor ere laguntzen egon du ginen, hor egon dira hainbat hildo, ezta. Gero, krisialdia etorri zen, eta orain daukagun hildoa da, nolabait, begira guk gure landa eremuaren eta gure erakundearen ezaugarrietako bat da guk ez dugula lan egiten eskualde natural batean. Normalean, garapen egitura batek egiten du lan eskualde natural batean, adibidez, Elasteiakoak, edo Erriberakoak, edo Zona Mediakoak, guk gure mendialdean baitugu eskualde txiki asko. Eta hori izan dugu beti gure erronka, ez? Nola lan egin eskualde desberdinetan, Zangotzako eskualdeak, Sakana, Bidasoa, Pirineo oso ezberdina dira, ezta? Eta orain ari gara eskualdetako estrategiak lantzen. Errekurtsoak lortzeko eskualde mailatan, eta hori da pixka gure lan ildoa, ezta. Eta momenturik komplikatuenak, orduan agian aipatu duzun krisi garai hori izango zen? Bai, orain dela 10 urte, izan zen krisi garai bat denentzako oso zaila, eta bere garaian zeuden lan ildoak asko behintzat alde batera utzi behar izan ziren. Eta nik baita ere azpimarratu nahiko nuke, beti mantendu dugun lan ildo bat ere izan dela, bai udalei eta baita eragile pribatuei bere proiektuak aurrera eramaten laguntzea. Kontuan eduki behar da, gure landa eremuan daudela Nafarroako udalerrien 45% eta populazioaren 15%. Ditugu udalerri asko eta oso txikiak. Eta tokiko erakundeek oso baliabide gutxi dituzte, orduan udal batek edo proiektu bat aurrera eraman nahi baldin badu, askotan guri eskatzen digute laguntza, ez dute baliabiderik, ezta? Orduan hor ere nik uste dut gure landaren parte importante bat hori da, diru laguntzak lortzea eta proiektuak mugitzea udalentzako, ezta? Orduan horiek izango lirateke momentu hauetan dituzuen ardatz nagusiak edo? Bai, ardatzak, nik laburbiltzeko nik bi ardatz nagusi aipatuko nituzke. Alde batetik da gure lurraldeko eragilei laguntzea euren proiektuak aurrera eramaten, hau da, udalei laguntzea, eta bestetik ekintzaileei, enpresa montatu nahi duten ekintzaile txiki ere laguntzen diogu. Navarra enprendesaren gaude, Nafarroko enplegu zerbitzuak diruz laguntzen dugu zerbitzuri, eta gu erregoten gara, gure landa eremuan enpresa bat montatu nahi duenari laguntzen diogu. Horria lan hildo bat, bai eragile publiko eta pribatuei laguntzea euren proiektuak aurrera eramaten. Eta gure beste lan hildoa da, gure proiektu propioak kudeatzea. Eta proiektu berriak dinamizatzea. Eta orain ari gara lan hildo hori nolabait indartzen. Aipatu duzu ez, momentu kritikoa, krisialdi hori izan zela, eta orain pandemiak nolabait eragin dizuela, ez da izan hain garrantzitsua? Pandemia, garrantzitsua, segun ze lekutan min handia egin du, beste leku batzutan ere, eta beste eragile batzuei gauza egiteko moduak aldatu arazi dizkie. Guretzat urte gogorra izan zen, batez ere ezain beste, batez ere lankargaldetik. Ikusi genuen gure udalek eta ekintzaileek bazituztela behar berezi batzuk, pandemiarekin lotuta. Eta guk lanean jarraitu genuen, telelanean, baina altzen neurrian, orduan. Altzen neurrian, ez? Altzen neurrian laguntzen eta bat lan hildo indartu genituen ere, baina funtsean izan zen, lankarga handia izan zen, egoera lirotuta, ez da. Eta, esan dugu ez, 30 urte urrena duzuela aurten, eta ospakizunak edo ere egin dituzu, ez? Ospakizuna, aurreko astean egin genuen halako ekitalditxo bat Urraulgoitiko Santa Fe monasteria gaur egun da ostatua da. Eta, elkartu ginen, langile horiak, gobernuko ordezkariak, bazkideak, pixkat elkar ikusi, horako bideo bat aurkeztu genuen, orain YouTubeen dagoena, pixkat gure erakunde aurkezten duena,
halako aldizkaritxo bat ere publikatu genuen, eta bueno, bai, izan zen nola ekitalditxo bat, hori elkari ikusi, eta laguntzarrak ikusi, berriak ezagutu, eta, bueno, Orduan zer moduz joan zen? Oso ongi joan zen, bai. Jendeak ongi erantzun zuen, eta jendea pozik gelditu zen? Bai, nik uste dut jendeak ongi pasatu zuela, eta bueno, ba hori ez, urrengo 30 urtetan pentsatzen ja hasi ginen. Bai ez, atera zineten handik etorkizunera begira. Bai. Eta etorkizunez hitz egiten, zeintzuk izango lirateke zuen erronka nagusiak? Bueno, erronka nagusia esan dudana, ez? Alde batetik daukagun lan ildo, osea, gure landa eremuko eragileek laguntza bat dute proiektuak aurrera eramateko, askotan. Orduan hori, alde batetik apoio hortan ugore egongo gara, udalei laguntzen eta ekintzailei laguntzen. Eta bestetik, batez ere egun nahi duguna da eskualde mailan, eskualde desberdinetan estrategia garatzea, estrategiak adostea bertako gure bazkideekin eta udalekin, eta hortan ari gara. Orduan, nahi dugu nolabait konbinatu ezta, mendialde osoa ikusteko eta proiektu transversalak lantzeko gaitasun hori konbinatu nahi dugu orain eskualdetako toki bakoitzeko estrategia desberdinekin, eta nik uste dut horrek bai indartuko luke dituzkela bai estrategia horiek eta baita ere proiektu amankomun horiek, ez? Orduan, oraintxe bertan egiten ari zareten ari barkatu, jarraipena ematea izango litzateke. Bai, horixe, bai, jarraipena ematea eta hori guk ikusten dugu, Zedernagar hori ikusten dugu etorkizunean, gure bazkideekin batera lan egiten, eta hori, eskualde mailako dinamikak mendialde osoko ikuspegi batekin konbinatzen. Orduan hori izango litzateke gustatuko litzaizuekena lortzea. Bai. Ara jo nahi dugu, bai. Eta nola ikusten duzue edo nola aurre ikusten duzue Zedernagara lur hemendik 10 edo 30 urtetara? Bueno, indartuta ez da, baina Zedernagara lur baino nahiko genuk, azken finean gu gara lurraldearen erakunde bagara, landa eremuarena, eta gu nahiko genuke batez ere landa eremu bizkortu bat. Ikusten dugu, hori nola egin beharko litzateke, gure aldetik guk ikusten dugu hori dela, eskualdetako estrategiak, bizio orokorrago batekin konbinatzen eta bi lan ildo horiek, alde batetik laguntzen beste proiektuak egiten eta guk gureak egiten. Baina batez ere hori nahiko genukeena da, landa eremu bizkortu bat, proiektu berriekin, eta despopulazioaren arazoan nolabait, behintzat larritu ez dadin, ez? Hori da ikusten dugu. Edo espero duzuena, ez, gertatzea. Horixe. Bastakitez, agian bukatzeko zerbait aipatzea edo mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizukeen? Mezu bat, ez dakit, nik bai azpimarratuko nituzke bi gauza. Alde batetik, guri dagokigunez, erakundeari dagokigunez, batzuk identifikatzen gaituzte gobernuarekin, ez dakit zer ez gu gara, hori ez, lurraldeko erakunde bagara, gure bazkidea dira udalak eta landa eremuko eragileak. Nafarroako gobernuarekin kolaborazioan diru laguntza batzuk kudeatzen ditugu, baina hori da gure lan ildo bat. Gero, baina berez gu gara lurraldeko erakunde bagara, ez da, landa eremukoa. Eta bestetik, bai azpimarratu nahi nuke, landa eremuan, asko ni iruditzen zaigu, badago dela aukera gehiago ekintzaileak baino. Ez da aukerak badaude, lan egiteko aukerak badaude, bizitzeko aukerak badaude. Askotan faltatzen dena da, jendean nahi duena hor bizi, ez da? Hori egin, ez? Bai. Baina aukerak, bizitzeko aukerak eta ondo bizitzeko aukerak asko daude eta negoziak montatzeko eta gauzak egiteko, bai. Orduan badago etorkizuna landa eremuan. Bai, eta oraindik ere, inkluso esango nuke, zonalde despopulatuenetan ere, baditugu aukera gehiago, oraindik ekintzaile gehiago baino. Ez gaude puntu batean, non despopulazioak ez daukan soluziorik, ez ikustu baudela aukera asko daude eta, orduan ala bada, ez? Itzuliko da jendea herrietara eta... Espero dugu. Gure lana da ere hori erraztea, hori errazten laguntzea. Ikusi beharko dugu, ez? Orduan nola doazen gauza? Nik uste dut inkognita bat dela eta
Eta beti daude, nik uste dut beti daudela aukera, aprobetxatu daitezkenak, eta gure lana hori da, ezta? Orduan itxaropen mezu bat, ez da, esan daiteke. Primeran. Mila esker, Ibon, etortzeagatik, eta hemendik 30 urtetara kontatzen diguzun helburu horiek bete direla. Mila esker zuei ere gonbiteagatik, eta joango gara ikusten, nola betetzen ditugun helburuak. Hori da, mila esker, eta beste bat arte. Zuei. Cederna Garalur, egunon, buenos días. Cederna Garalur elkartean, zurekin dihardugu lanean, orpoz-orpo, Nafarroako mendialdean. En Cederna Garalur trabajamos contigo codo con codo, en la montaña de Navarra. 30 urte, Ibon, nork erranen zuen 1980ean? Ibili azkenean ja, haidu puska edar bat. Hori da, eta azkenean personak ekarri dituzte honea. Badakigu ez da, gure lantalde dela, gure indarguneri nagusietako bat. Erro, Aezkoa eta Esteribarko Cederna Garalur, zure dilaren zain, zatozte. Guztiok bezala, gu Baztanen Urdazubin eta Zugarramurdin laguntzeko prest gaude. Malarrekan eta Bortzirietan ere, Cederna Garalur, zu hartatzeko prest. Etorri zure ideiekin! Aquí, en la comarca de Sangüesa y la Baja Montaña, estamos siempre dispuestas a escucharos y apoyaros en vuestros proyectos. Somos de la comarca de Sangüesa y la Baja Montaña. Desde el Prepirineo apoyamos la imaginación, la iniciativa y el entusiasmo de los emprendedores y las emprendedoras de la montaña de Navarra. Erronkari Eta Zaraitzutik, mezu argia. Zuen zerbitzura gaude. Gu Pirinea gara. Somos Pirineo. Sakanan lan, bizi eta disfrutatzeko 30 urte zurekin. Ideia bat baldin baduzu, hemen gaude. Mendialdean ere, 30 urte zurekin! Zuekin guztiekin batera, gure herriak bizitzeko eta lan egiteko leku bihurtzen ditugu. Junto con todas vosotras y vosotros, hacemos que nuestros pueblos sean lugares donde vivir y trabajar. Eskera unitz eta zorionak, Nafarroako mendialde osoari. Cederna Garalur, zuekin, guztiokin, elkarrekin. Udalerrietako albistetara pasako gara. Zizur nagusian, berdintasunari eta maskulinitate eredu berriei buruzko gida didaktikoa prestatu dute. Zizur nagusiko udaleko berdintasun eta kultura eta euskara zerbitzuek bultzatutako proiektua da, ikastetxe publiko eta familiei zuzendua. Helburua irakasleei eta familiei tresnak eskaintzea da, aurrekin genero rolak lantzeko eta maskulinitate eredu hegemonikoa zalantzan jartzeko. Gida hau udalaren webgunean aurki daiteke edonorentzat eskuragarri. Bestalde, azaroaren 12an, No solo duelen los golpes monologoa eskainiko du Pamela Palencianok arratsaldeko 8etan kulturetxean, eta sarrerak jada eskuragarri daude.
Eta zizur nagusiarekin bukatzeko, arreta soziosanitarioaren inguruko ikastaroa antolatu dute. Ikastaroa azaroaren 22an hasiko da eta 5 hilabeteko iraupena izanen du. Goizeko 9:00 ordubitara burutuko da eta praktikak zentro espezializatu batean egiteko aukera egongo da, baita banakako jarraipen ibilbidea ere. Izen emateak 012 telefonoan egin beharko dira azaroaren 5 baino lehen eta gutxieneko baldintzak online kontsulta daitezke. Atarrabian, 14 eta 16 urte bitarteko neskentzat Kuriosexando tailerra egingo dute azaroko eta abenduko astearte arratsaldeetan, 6:00 7:30 kulturetxean. Izen emateko epea urriaren 30 arte egongo da zabalik eta gaztelekun edo gazteriaren alorraren bidez egin beharko da. Horretaz gain, igande honetan arratsaldeko 7:30 Harri-Horriar antzezlana eskiniko dute kulturetxean 4 euroko sarrerarekin. Eta astelenean gainera, goizeko 12:30 dantzabira Atarrabian izanen da. Toño Benabidesek eta Lierni Azkargortak jaso dute Iruña hirian nazioarteko 15. poesia saria gaztelaniazko eta euskarazko modalitateetan urrenez urren. Panoramika eta eri poema poesia bildumak hautatu ziren udalak eta Nafar Ateneoak antolatutako edizio honetan jasotako 482 lanen artean. Eta bestalde, Iruñeko udalak Trinitarioseko parkeko 3.500 metro kuadroko eremu batean, disuasioa parkalekuaren atzealdean, agility zirkuito bat instalatu du, zakurrek ariketak eta jarduerak egitera zuzendua. Dotazio hori hirian zakurrendako bideratuta dagoen 30. izanen da, eta guztira berezko ezaugarriak dituzten 12 elementu izanen ditu zakur guztien tamainetara egokituak. Iruñeko agility zirkuitu berria 12 elementuz osatuta dago. Besteak beste, jauzi esiak, taulak, horma jauzi bat, jauzi gurpil bat, luzera jauzia egiteko gailu bat, kulunka bat, igo eta jaisteko arrapala bat, pasabide bat, tunel zurrun bat eta slalom taula bat. Horiei gehitu behar zaie eremurako informazio kartel bat gailu bakoitzaren funtzionalitateak azaltzeko erliebean grabatutako marrazkiekin. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, gaurko saioarekin amaitzeko artearen ibilbidearekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta asteburu ona pasa.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.